Luis Durralde jo izan beren Anaiz Lasarren atzetik. Eta Alkarragaz bere egon ziren, saso baten, baina honeko bereziz izan, mobilu itxuriek. Eta, bueno, hango jende bategaz juntau, Chicagoko huelgako jente bango movimento bategaz eta juntau zan, eta etorri zan, gerriek urtea benien, Anaiz Lasarra zan etorri, baina bera etorri zan brigadista moduen, brigada internazionalakin etorri zan ekarrera. Eta nun ibili zuen hemen? Bueno, hemen lekua, ustakit, hemen leku askotan ibili zan, baina gerra oso ibili zan hemen inguruen, bai Bizkaien eta bai Ebron eta bai beste leku batzutan. Eta gerria amaitu zanien, Frantziatik aldina bene atzera Ameriketara. Ameriketara joan zanien, nola brigadista izan zan, eta brigadataren ibili zanien, eutzien itxi Estados Unidesen sartzen. Eta horretik hartu daben Mexikorako bidi. Eta, bueno, Mexikon luzeruen hilartean bizi izan zen. Eta negozio batzuk aukera esan da ziren izatearen, baina nahiko suerte txarra aukera esan negozio esan da ziren. Eta azkenien ja gaixotut eta zerien hospital español, hospital militar español, Republikan asko goten zin hospital baten antxe zertu zen, antxe genitu zen, eta antxe izan. Nire aiztabi, joan ziren ikusten, beragaz egon ziren, eta berape kontontzinan amnisti bat egon zen hemen Espainiako gobernuek 1979 egon zen, eta bera joan zela embajadara, eskatzen aberren etorriko zan honentza. Baina zontzien beren kargoen gaitik, aurriaren kargoen gaitik, Madriletik pasaubia bera lehen hau, amnistio horre zan etorri. Eta, zego zer dakizue bere kargoek brigada internazionalenak? Ez dakit, nik eze kargoak joan zedin ibizan hori izan. Baina ibilizala, begarra gozien ibilizala. Eta hori nahi izan. Ikizagutu guan, gero? Ez, nire aiztabize bakarrik ezotzen, nire aitek ezaben ezen. Nire aitek, berak Ameriketa joan ziren, lagun bat esan, hilura urte, oso umie ziren. Nire aitek azken bigarren esan. Kartaz ibiltze ziren idazten, baina bestik ez.